zehatzen. Sirokari baita ere. Eta bueno, mi esker, presarik ez gurekin beti, datuzen lierkide, beste lierkideei. Zubia, Astu, Jon, mila mi esker. Arabako kontzentutara bakarri datorren Andoni, bai. Arabako kontzentutara bakarri datorren. Eta Andoni, joder. Bueno, kantu gitzunan hor da piztia. Eta orduan behar dugu zuen laguntza, bale? Oain bukaeran errepikatzen dugu, nor da piztia, hainbat aldiz, nahiko dugu simulakro bat, bale? Eta entzun behar zituztegu, Así que, venga, hasiko gara. Bueno, lehenbizi egingo dugu,